dizuet. La radio de los éxitos, los 40 principales. Bai, baina ez litzaidake inportatuko beste futbol talde batera joatea. Ze futbol taldera gustatuko litzaizuke joatea, Panjani? Manchester Cityra. Eta zuri Aranda? Ni pozik nago Osasunean, eta ez litzaidake gustatuko beste futbol taldera joatea. Zuentzat, nor da Osasunako jokalaria berena? Niretzat Azpiricueta da. Eta zuretzat Aranda? Niretzat Monreal. Eta zurek txikiak zirenean, ze futbol taldea zenuten gustoko? Niri asko gustatzen zitzaidan Liverpool taldea. Niri Barça gustatzen zitzaidan. Eta zuen ustez, nor da berena? Cristiano Ronaldo ala Messi? Messi askoz hobeagoa da Cristiano Ronaldo baino. Bai, nire ustez ere. Eta zuen ustez, zein da futbol taldeiko berena? Chelsea. Niretzat Barça. Eta hori da guztia lagunak? Oh!